Pazifikoko uretan bizi den atun hegatzurdina arrain ikusgarria da, handia, azkarra eta ederra. Bere haragia oso preziatua da Japonian batez ere, eta horrenbeste hartu dutez desagertzeko arriskuan dago. Txinako globo arraina ere oso gustokoa dute Japonian gordinik jateko, eta ia desagertarazi dute. 89,89 gutxitu da azken 40 urteetan. Zentzait oso garrantzitsua izango dela bai estatuen edo gobernuen paperaz. Hau ikusirik, beraien legeak bertan jartzeko. Ez dago urrutira joan beharrik desagertzeko arriskuan dauden animaliak ikusteko. Europan 600 bat bizoi autoktono gelditzen dira, horietatik erdiak baino gehiago Nafarroako herriberan, Arga eta Aragoi ibaien ertzetan. Desagertzeko arrisku larriena duen ugaztunen artean dago. Dauzka arazo batzuk sanitarioak, genetikoak eta beste batzuak, eta nik uste dut egoera oso txarra dago bai. Zerrenda gero eta handiagoa da, duela 20 urte 10.000 espezie zeuden desagertzeko arriskuan, gaur egun 22.000-tik gora.